historiako gradua egin zuen, 2014an Gasteizen, eta 2020an doktoratu zen, bai? Zehazki paisaiari begirada arkeologiko bat ematen dioten lan ezberdinen bilduma batekin, ez? Bereziki bi ekosistema oso desberdinei begira, ezta? Batetik Arabarri Errioxako mahasti paisaia horri begira, Bastidan, eta bestetik, hemendik gertuago daukagun Ernio inguruko paisaia horri, ez? Aizarnan kasu bezala hartuta. Eta bi kasu horietan, paisaia, nolabait, gizakiak eraldatutako elementu gisa arkeologikoki aztertuta aurkitzen dugu Josuren lanetan, eta gerora ere, Arantzadi Zientzia Elkartean eta Euskal Herriko Unibertsitatean ere, lan horien inguruan aritu da, eta bereziki azken urteetan Baztanen eta Baztan inguruko beste toki batzuetan. Eta gaur, hain justu hori izango da gaia, ez? Baztango paisaiaren inguruan mintzatuko da Josu, eta horri begirada arkeologiko bat emanez. Baztan ezaguna dugu, baiara bezala, are gehiago Arantzadi Zientzia Elkartean, ez? Amaiur da behar bada ikono arkeologiko erreferentea, Amaiurko gaztelua. Baztanen ikono hori genuke, baina paisaia bera ere, bada Baztanen ezaugarri garrantzitsuetako bat, ez? Ze polita, berde eta ikusten dugun, eta ze ongi mantendua ikusten dugun, baina hori lanaren emaitza da, hori kulturak badu bere zerikusia, gizakiaren lanak badu hor bere zerikusia, eta pixka bat Josuren lanak zeramatzaten ibilbideak ikusita, Baztanen aplikatzea ideia ona iruditu zitzaigun, eta horren fruitu gaur hemen azalduko duen hitzaldi hau. Besterik gabe, beraren hitzaekin utziko zaituztet, lehenik bai aipatu, galderarik baldin badaukazue, favorez bukaera arte itxaron, eta bertan mikrofono bat luzatuko dizuegu, sarean daudenek ere aitu dezaten, zuen galdera, eta baita Josuren erantzuna ere. Besterik gabe, mila esker guztiei, eta Josu. Lehenik eta behin mila esker Matxin zure aurkezpenagatik, eta zure gustatuko zaizun arren, azpimarratu nahi dut hasi baino lehen, batez ere nik hitz egingo duan arren, hemen aurkeztuko dugun lana, talde lan baten emaitza dela. Eta, nire maila berean zuk parte hartu duzunez, hori ere azpimarratzea importantea iruditzen zait, ezta. Mila esker baita ere Santelmo Museoari eta Arantzadi Zientzia Elkarteari, gaur hemen aurkezpen hau egiteko aukera emategatik, eta baita ere bertaratu zareten guztioi, eta etxetik entzuten ari zareten guztioi, zuen interesagatik, ezta. Matxinek esan duen bezala, gaur aurkeztuko dugun hitzaldia hainbat urteko lan baten emaitza da. Hainbat urtez Arantzadi Zientzia Elkarteko hainbat ikerlarik Baztango zenbait eragilerekin elkarlanen eraman dugun lan baten emaitza da. Lan horren laburpena mahai gainean ikusten duzuen liburuan aurkeztu zen pasa den udazkenean, eta gaurkoaren helburua da lan horren nondik norakoak pixka bat aurkezten saiatzea, ezta. Izan ere, arkeologiaren inguruako argitalpenak egiten ditugunean, edo hitzaldiak ematen ditugunean, edo orokorrean edabideetan arkeologoak azaltzen garenean, normalean gune oso monumentalei, pieza oso bereziei lotutako edukiak izaten dira. Eta hemen landu nahi izan duguna izan da, guztiz diferentea den arlo bat, ezta? Arkeologia eta paisaia. Hasiera batean, loturarik izango ez luketen bi hitz, baina arkeologoak mendira joaten garenean, gure begiekin iraganeko gizarteen eskua ikusten dugun bezala, nahi izan dugu ere iraganeko gizarte horiek ingurumenarekin elkarlanean sortu dituzten paisaia horien nondik norakoak jorratu, ezta? Beraz, laburki azaltzeko, gaurkoaren helburua oso sinplea da. Lehenik eta behin, hausnartzen saiatuko naiz, paisaia esaten dugunean zer esan.
Bai, barkatu bai. Hitzaldia euskeraz da. Bai. Beno, esaten ari nintzen bezala, lehenik eta behin, paisaia definitzen saiatuko gara, bai? Paisaia esaten dugunean, ikuspegi arkeologiko batetik zer esan nahi dugun mugatzen saiatuko gara, eta Baztango paisaia aztertzea zergatik den interesgarria, zergatik den importantea arkeologoen ikuspuntutik, hori aztertzen, ezta? Segidan sartuko gara, Baztango paisaia aberatsorrek dituen hainbat elementu begiratzen, eta bukeran, saiatuko gara, paisaia horrek ondare bezala daukan balioa ere, mahai gainean jartzen, ezta? Paisaia esaten dugunean, zer nahi dugu esan? Ez naiz oso originala izango, ekarri ditut Elise Reclus, geografia sozialaren sortzailearen hitz batzuk iruditzen zaidalako oso adierazgarriak direla, ezta? Ikerlari honek 19. mendearen 2. erdian ja azpimarratu zuen gure inguruan ikusten dugun paisaia hori, guretzat oso egunerokoa, oso ohikoa dena, baina horren hainbat gauza erakusten dituena, dela azken finean gizarteak lanaren bidez, kulturaren bidez, moldatu duen natura, ezta? Gu ez gara bizi ingurumen natural batean, baizik eta etengabe ingurumen horrekin elkarrera egiten ari gara. Uste dut Xabier Letek ere esaten zuela, ezta? Gizonen lana esaten zuenarek jakintza dugu eta naturarekin elkarrera eginez, ezta? Hortikan bizitza ateratzea. Lan horren emaitza da guk ikusten dugun paisaia. Beraz, paisaia aztertzen dugunean, iraganeko gizarteen lana, iraganeko gizarteen ezagutza, iraganeko gizarteen kultura ari gara ikusten, arrasto material horien bidez. Eskuinean, irudiaren eskuinean ikus ditzakezue Baztango zenbait txoko, bai? Goitik bera hasita, bi herri ikusten ditugu goian, erdialdean nekazaritzarako larreak, belardiak, eta beheko aldean mendialdeak, ezta? Basoak ikusten ditugu, larreak, Auzako larreak, behan eskubitan, paisaia mota diferenteak dira, paisaia horiek guztiek badaukate ezaugarri multzo bat, eta ezaugarri horien azterketaren bidez, iritsi gaitezke, ingurumenaren eta gizartearen arteko harreman horien historia berreraikitzera. Hori da egiten saiatuko garena. Nola egiten da hori? Azken finean, aztarnategi arkeologiko batera hurbiltzea, hainbat mendez egin dugun gauza bada, badakigu nola egiten den indusketa arkeologiko bat, metodoak ezarrita daude, baina paisaia bat askoz ere gauza lausoagoa da, elementuak badaude espazioan sakabanatuta, eta batzutan ez da oso erresa hurbiltzea elementu horietara, ezta? Nola eraldatu du gizakiak landaretza, nekazaritzaren bidez, nola eraldatu ditugu uraren ibilbideak, nola eraldatu dugu lurzorua, nola eraldatu ditugu geologiaren ezaugarriak, hori aztertzea zailagoa izan daiteke. Beraz, paisaiaren arkeologoek beharrezkoa daukagu etengabe hainbat informazio iturri aldi berean lantzea. Noski, lan egiten dugu arkeologoen iturri klasikoekin, indusketak egiten ditugu, indusketa handiagoak, txikiagoak, galderaren arabera, baina metodo estratigrafiko erabiltzen dugu. Beste kasu batzuetan erabili ditzakegu baita ere iturri idatziak, ahozko iturriak, toponimia, horre guztiak ere islatzen duelako iraganeko gizarteek beraien ingurumenarekin zuten harremana, eta batzuetan egiten ditugu beste metodo esperimentalago batzuk aplikatu, ezta? Adibidez hemen eskuineko irudian ikus gaitzakezue Baztango elorrietako lepoan sedimentu lagin batzuk hartzen, sedimentu zundaketa batzuk egiten, geologoek erabiltzen duten metodo bat da, baina metodo hori aplikatu dezakegu baita ere gure galdera arkeologikoak edo gure galdera historikoak erantzuteko. Informazio iturri guztia hauek landuta eta elkarrekin uztartuta, iritsi gaitezke paisaia horren berreraikuntza egitera. Eta zergatik aplikatu dugu metodo hau Baztanen? Matxinek esan duen bezalako, Baztan badelako ezaugarri berezi batzuk bat egiten duten espazio bat. Lehenik eta behin, nahiko ondo kontserbatutako paisaia bat da. Euskal Herriko beste txoko batzutara joaten balin bagara, industria iraultzaren ondorioz, azkeneko hamarkadetako urbanizazio prozesuen ondorioz, azpiegituren eraikuntzen ondorioz, iraganeko paisaiak itxuraldatu egin dira, desagertzen joan dira, eta bertan gordeta zeuden iraganeko gizarteen arrastoak betiko desagertu dira, ezta? Baztanen kasuan, herriek oraindik ere 19. mendearen bukaeran zeukaten forma mantendu dute gutxi gora bera, batzuk beste batzuk baino gehiago,
nekazaritza, abeltzaintza, basogintza sektoreak oraindik ere neurri batean bizirik dauden sektoreak dira, ez da eraldaketa handirik izan azkeneko hamarkadetan, eta horregatik hurbildu gaitezke industria iraultzaren aurreko paisaiaren errealitatera, beste toki batzuetan, baino egokiago. Horregatik iruditzen zitzaigun, baztan ikerketa kasu interesgarria izan zitekeela, ezta. Gainera, Baztango paisaia oso anitza da. Erakutsi ditugu zenbait adibidez, ezta. Ikusi ditugu, badaudela herrigunetatik gertuago nekazaritza nagusi den inguruak, ikusi ditugu mendietan, iaia 1500 metroko altitudetan, badaudela larreak, badaudela basoak, badaudela beste mota batetako paisaiak, etengabeko bizilekurik ez, baina giza jarduera izan dutenak eta badutenak, eta aniztasun hori ere aberastasun bat da. Kartografia saiakera bat egiten saiatzen baldin bagara, Baztanen ikus dezakegu, segurazki giza jarduera historikoaren arrasto nagusiak herrigunetan daudela, ezta? Etxeen inguruan, bertan ditugu biltzeko tokiak, plazak, frontoiak, batzarretxeak, elizak, etxeak beraiek, bizitokiak, horiek Baztango 15 herriek osatzen dituzte, baina horien inguruan beste hainbat espazio ere aurkitzen ditugu, ezta? Etxetik gertuen daudenak izango dira nekazaritzari lotutako espazioak batez ere, etxeetan bertan baratzeak aurkitzen ditugu, baratze horiek egokitu egin behar dira, bertan nekazaritza egin alizateko, egokitzapen horrek mantenu bat eskatzen du, eta horrek arrasto materialak utzi ditzake, paisaia eraldatu bat da. Baratze horien inguruan aurki ditzakegu nekazaritzarako, zerealgintzarako erabiltzen ziren espazioak, bai garia ereiteko, bai artoa ereiteko, landak deitzen zaie, Baztanen batik bat, badaude beste alor batzuk, beste alor mota batzuk ere, ibaien inguruan egokitutakoak, mendialdetan egokitutakoak, ez dira berdinak izango, noski. Horien inguruan baditugu abeltzaintzari dedikatutako espazioak, baditugu belardiak, bai abereak bertan bazkatzeko erabiltzen direnak, bai belarra moztu eta neguan etxeetan egoten diren abereak elikatzeko erabiltzen diren espazioak, baditugu horien inguruan beste espazio berezi batzuk, iratzea hazteko lekuak, sagardiak, sagarra lantzeko, beste frutarbola batzuk lantzekoak, gaztainondoak lantzekoak, mintegiak, zuhaitz espezie desberdinak lantzeko, basoak, ariztiak, pagadiak, gaztainadiak, altzadiak, mota desberdinetako basoak, bakoitza bere erabilera, bere aprobetxamendu eredu desberdinekin, eta mendialdetan, esan bezala, larreak, bazkaleku estensiboak, batez ere udaran ustiatzen direnak, baina baita ere, iraganeko gizarteen arrasto monumentalak utzi dituztenak batzuetan, ezta, megalitoak adibidez. Beraz, ikusten dugu, badaudela espazio desberdin pila bat, erabilera, jarduera, praktika desberdinak islatzen dituztenak, eta gainera historian zehar aldatzen joan direnak. Beraz, badirudi, nahiko inguru egokia dela mota honetako ikerketa bat abiatzeko, ezta. Hortik abiatuta, eskubian ikusten duzen mapa sortu genuen. Baztango paisaia, Baztango lurralde hori, 4 paisaia unitate nagusitan bereiztu genuen, alde batetik herriguneak, horien inguruan landak nekazaritzarako guneak, eta pixka bat urrutiago, basoak eta larreak, abeltzaintzarako espazioak. Espazio horiek sailkatu ondoren, adibide bat edo batzuk aukeratu genituen kasu bakoitzerako, eta azterketa xeagoak egin genituen, esan bezala, indusketak, artxiboko lana, zundaketa geologikoak, mota desberdinetako ikerketak, eta horrela lortu genuen Baztango paisaia anitza aberats horren argazki orokor bat eraikitzea, ezta. Gertuenekotik hasteko, eta segurazki hemen gauden hori ezagunena egingo zaiguna, eta gainera euskal gizartearentzat gainera nahiko erreferentziala izan den espazio bat hizpide hartzearren. Herriguneak ditugu, Baztan 15 herrik osatutako komunitate bat da, lurraldea komunitate osoarena da, baina herri bakoitzak badauka bere identitatea, bere izaera. Normalean plaza baten, eliza baten, frontoi baten inguruan antolatuta egoten dena. Baina herri horien barruan ere, etxea errealitate importante izan da, ezta. Erdi Arotik bertatik, herri horien lehen dabiziko aipamenak idatziz jasota agertzen diren momentutik, etxeak azaltzen zaigu oinarrizko auzotasun sujetu bezala. Hau da, etxea da herriko kidea dena, eta etxearen bidez, etxe horretan bizi direnak sartzen dira komunitateko bizitza sozialean, bizitza ekonomikoan, eta parte hartzen dute, ezta, eguneroko kolektibo horretan. Beraz, etxeak badauka izen bat belaunaliz belaunali transmititzen dena, eta badauka baita ere izaera material bat, bai, izen horrek identifikatzen duena, baina baita ere paisaian ikusgarria dena eta paisaian irauten duena. Eta kasu askotan irauten duena gainera, mendetan irauteko pentsatuta dagoen arkitektura baten bidez. Beraz, arkitektura horren historia
aztertuta, ikus dezakegu etxe hoien bilakaera nolakoa izan den, bai. Hau ez dugu guk asmatu noski, Baztango eta Bidasoaldeko etxeen tipologiak eta eraikuntza historia aspalditik landu den gai bat da, besteak beste aipatu dezakegu adibidez Karo Barojak bere garaian egin zuen sailkapen tipologikoa, eta nola, horren bidez ikus dezakegun, etxeak ez direla beti berdinak izan, beraien kokapena, beraien funtzioak, beraien esanahi soziala ere ez dela egonkorra izan, eta ondorioz gure herrietan, Baztango herrietan aurkitzen ditugu mota desberdinetako etxeak. Zaharrenak normalean Erdi Aroaren bukaeran eraikitakoak izaten dira, zaharragorik ez dugu identifikatu momentuz, baten azalduko dugunen batean, baina momentuz aurkitzen ditugun etxe zaharrenak Erdi Aroaren bukaeran, 14. mendetik aurrera eraikitako etxeak dira. Eta zeintzu dira garai zahar horretatik iraun dutenak, batez ere aberatsenen etxeak, eliten, aristokraziaren etxeak. Diapositiban ikus dezakezu ezkerretan adibidez Urtsuako dorretxea, Arizkongo herrian kokatua, eta kasu honetan ikus dezakegu baditula zenbait ezaugarri arkitektoniko, Karo Barojak bere garaian, baina baita ere ordutikan egon diren beste ikerlari batzuk kokatu dituztenak gotikoaren garaian, 15-14 mendeetan jatorriz eraikitako dorretxe bat izango litzateke, eta erakusten digu nola Erdi Aroko gizarte horretan etxe komunitate bat zen funtsen herri bat, baina etxe guztiak ez ziren berdinak. Batzuk aberatsagoak ziren eta aberastasun hori arkitekturan ere islatuta gelditzen da, ezta. Horrelako dorretxeak Baztanen baditugu hainbat, Arizkunen bertan bizpahiru aurkitzen ditugu, baina Iruritan beste bizpahiru, Arraiozen beste bizpahiru, herri guztietan badaude horrelako etxe batzuk erakusten digutenak nola herri bakoitzean baziren aristokrazia batzuk, landa aristokrazia batzuk, gaitasuna zeukatenak momentu horretan tokiko eskalan botere harreman batzuk artikulatzeko. Eta hoien inguruan aurkitzen ditugun beste etxeak normalean izaten dira berriagoak. Horrek esan nahi du etxe guztiak berriagoak direla jatorriz, ez etxe horietako batzuen izenak Erdi Aroko dokumentuetan azaltzen zaizkigu. Arizkunen bertan adibidez, Urtsuarekin batera, beste 7 edo 8 etxeren izenak azaltzen dira 14. mendetik aipatuta. Baina gaur egun izen horiek dituzten etxeak begiratzera joaten baldin bagara, aurkitzen ditugu etxe modernoagoak. Zer esan nahi du, etxeak berritzen joaten direla. Beharren arabera egokitzen dira, arkitekturak berritzen joaten dira, eta kasu batzuetan elementu zaharrago batzuk kontserbatzen dira, beste batzuetan desagertu egiten dira, eta kasu gehienetan aurkitzen ditugu garai desberdinetako elementuak etxe berberean elkarrekin bizitzen. Pixka bat, tipologia bat ezartzen saiatuko bagina, ikusiko genuke, badaudela zenbait etxe, adibidez, irudian daukagun Amaiurko Arretxea ikus dezakegu, Arrizko etxeak direnak, erakusten dutenak 16. mendetik segurazki badirela etxe batzuk, batez ere abeltzaintzaren bidez arkitektura sendoak eraikitzen dituztenak eta badaukatenak aberastasun bat garai honetan ziur aski txertatuta daudelako eskualde mailako elkartruke sareetan, merkataritza sareetan, adibidez badakigu Baztango herriak eta Amaiur bereziki Iruña eta Baiona arteko errepidean lotura bidesari importantea zirela, eta ziur aski bertako abeltzaintza, adibidez etxe hauetatik egiten zen abeltzaintza, neurri handi batean bide horrek lotzen zituen merkatu urbanoak elikatzeko bideratuko zela, ez da hori iturrien bidez badakigu, baina etxeetan ikusten dugu ere batzutan gelditu dela lotuta. Beste tipologia batzuk aldiz modernoagoak izaten dira. Hemen adibidez ikustezakegu Amaiurko beste etxe bat, kasu honetan okerrez banago Jauregia etxea da, baina ez nago ziur, begiratu beharko nuke. Kasu honetan ikusten duguna bada egurrezko arkitektura bat. Gipuzkoan ere eta Bizkaian ere ezagutzen ditugu egurrezko baserriak, 16. mendeaz geroztik kontserbatu dira kasu batzuetan. Kasu honetan segurazki pixka bat modernoagoa da, tipologiagatik 17. mendean kokatuko gineke, baina erakusten diguna da nola arkitektura ezaugarri batzuk zabaltzen diren garai horretan, eta kostatik barnealderantz edatzen diren, baita ere horrelako etxe tipologiak. Gainera, 17. mendetik aurrera tipologia hau bereziki egurrezko entramatuz, egurrezko bilbez egindako etxe mota hau zabalduko da izugarri, hain zuzen ere nekazaritza eraldatzen ari delako, gero aipatuko dugu hori, eta etxeak berritzeko beharra sortzen delako. 17. eta 18. mendeetan Baztanen etxe asko berritu egin ziren, eta hori ere ez da kasualitatea. Baditugu egurrezkoak, baditugu harrizkoak ere,
Apaioa auzoko, Azpilikuetako Apaioa auzoko karakotxea hau adibidez, harrizko baserri etxe neoklasiko baten adibidea dugu, horrelako arku bikoitzarekin sarreran, eta ziur aski, 17-18 mendeetako berrikuntza arkitektoniko horren isla, bai? Gero saiatuko gara pixka bat sakontzen zer erakusten digun berrikuntza arkitektonikonek, baina hemen aipatuta utziko dugu, bai? Etxeak, kasu askotan, erdi arotik aipatuta azaltzen zaizkigu, baina kasu gehienetan, aro modernoan, 17-18 mendeetan berritzen direla ikusten dugu. Eta gainera, 17-18 mendeetan, etxeak ugaritzen joaten dira. Bai, hemen jarri dugu Amaiur herriaren aireko irudi bat, zehain zuzen ere, kasu honetan, ahal izan dugu berrereikin nolakoa izan den herriaren bilakaera. Bai, esan dugu etxeek izena daukatela. Izen horiek dokumentuetan jasota geritzen dira, kasu askotan erdi aroaz geroztik, eta izen horiei esker nahiko erreza da jakitean noiz aipatzen diren lehendabiziko alizetxe horiek, noiztik egon izan diren kokapen horretan, eta mapan kokatzen balin baditugu ikus dezakegu, batzuetan herriek ez dutela beti forma berbera mantendu, ezta? Amaiorko kasuari begiratzen balin badiozue, ikusiko duzue, etxe zaharrenak, bai, arkitektura ezaugarrien aldetik eta baita ere aipamen dokumentalen aldetik morez dauden bi horiek direla, borda eta arretxea jauregiak. Hoiekin batera gorriz dagoen multzo bat ikusiko duzue, etxe horiek guztiak orokorren 15-16 mendeetan aipatuta agertzen dira, eta erakusten digute, Amaiurrek garai horretan bazuela gaur egun daukan antzeko forma, neurri batean, kale herri batzen, kale baten inguruan antolatuta zeuden etxe guztiak, segurazki Baiona eta Iruñen arteko errepide hori kale horretatik pasatzen zelako, eta etxe guztiak kale horren inguruan antolatuta zeuden. Baina begira ze gauza kurioso. Kale horrek ez zuen hartzen gaur egun hartzen duen luzera guztia. Gaur egungo herriaren iparraldeko partea bakarrik hartzen zuen, goiko partea. Bai? Aliz, beheko partea, laranjaz eta horiz margotuta azaltzen dena, badirudi 17-18 mendeetan eraikitako etxe berriz osatuta dagoela. Bai? Hori toponimiaren bidez ere ikusi dezakegu. Goiko etxeak, etxe zaharrenak, izen topografikoak dituzte, kasu askotan, goien etxea, barren etxea, indartea, jauregia, deskribapen izenak izango liratekenak, eta 17-18 mendeetan sortzen diren etxe berri horiek askotan jabetza islatzen duten izenak dituzte. Bai, Martinenea, Txipitonea, norbaiten etxearen izena hartzen dute. Beraz, hori ikusten dugu, herriak garapen bat izan zuela, herria zabaldu egin zela aro modernoan zehar. Zergatik zabaldu zen jakiteko, joan beharko genuke etxetatik pixkat haratago zabalduko beharko genuke gure analisia bigarren paisaia unitatera, ezta? Etxe horien inguruan zer dago? Etxe horiek ze motatako paisaia ustiatzen zuten, erdi aroan, aro modernoan. Horretarako beste herri batera joango gara, Amaiur Baztango iparraldean dago, orain Baztango hegoaldera joko dugu, Ziga herrira. Hemen ere ikusten duzuen bezala, etxe batzuk erdi aroaz geroztik aipatuta daude, gorriz azaltzen direnak eskuineko mapan, eta hemen ere etxe batzuk berriagoak dira. Bai? Etxe kopurua handitu egin zen aro modernoan zehar, 17-18 mendeetan zehar. Baina etxe horiekin batera Zigak badu ezaugarri oso bereizgarri bat. Aireko irudiari begiratutan ikusten nahiko nabarmena dela, herriaren inguruan, paisaia izakiak eraldatuta agertzen dela, ezta? Hor ikusten dituzue terraza batzuk, bidaia aldizkarietan Vietnamen eta Perun eta azaltzen direnak bezalako terrazak, baina kasu honetan Baztanen daude, Baztango Ziga herriaren inguruan. Bai? Terraza horiek ez dira naturalak, noski norbaitek egin ditu, eta norbaitek mantendu ditu. Eta buruari galdetu beharko genioke zergatik egin dituzten. Zergatia, herri honen kokapenari eta bere ezaugarri geografikoei lotuta dago, ezta? Ziga Baztango hegoaldeko magaletan kokatuta dago, sustratu geologikoari dagokionez nahiko aberatsa da, bai? Kokatuta dago hain zuzen ere faila tektoniko baten inguruan, faila horren ondorioz Zigaren azpiko arrokak, mota desberdinetako arrokak dira nahastuta, eta horrek nutrientetan aberatsa den lurzoru bat ematen du, baina aldi berean nahiko higakorra da. Eta gainera oso erliebe komplikatua du, ezta? Oso aldapa malkarrak eta higadurari nahiko erresistentzia gutxi eskaintzen diotenak. Beraz, nekazaritzarako egokiak izan daitezken lurzoruak dira, baina aldi berean nekazaritzari egonkorra izateko arazo bat planteatzen dute. Zer behar da? Higadura horri aurre egin, higadura hori gutxitu.
Eta higadura gutxitzeko metodo unibertsala, esango nuke mundu guztian aurkitzen dena da terrazen eraikuntza. Bai, terrazak eraikitzea oso gauza sinplea da. Eskuineko irudian ikusi dezakezue. Mendimagal bat balin badaukagu, mendimagal hori nolabait ere haizearen, euriaren, higaduraren menpe dago. Bai, horreten gabe, arroka desgastatzen higatzen ari da eta haranerantz behera doa, ezta? Kasu honetan gainera bereziki esan dugun bezala sustratua arroka nahiko ahula delako. Bueno, egin dezakegun gauza bat da sustratu horri eusteko hormak eraikitzea. Kontentzio hormak, euste hormak. Eta horma horien atzean lurra metatzea. Gainera, lur hori metatzen balin badugu, lurzoru lauak sortuz, segurazki koldea sartu ahal izango dugu, nekazaritza egiteko erraztasunak izango ditugu aldapa batean baino. Bai? Beraz, horrelako paisaia mailakatua, eskilera baten antzeko paisaia bat lortuko dugu, eta nekazaritza zerealen kultiboa edo frutarbolen kultiboa bertan egitea errazagoa izango da. Bueno, zigan ikusten dugu horrelako giza lan handi baten adibiderik garbienetako bat, ezta Euskal Herrian segurazki. Noiz eta nola egin zen eraldaketa hori, noiz eta nola egokitu zen paisaia hori. Bueno, hori aztertzeko zundaketa geologiko batzuk egin genituen 2021 urtean okerez banago. Bai, lehen ikusi duzuen nola motore txiki baten bidez lurzoruan tutu bat sartzen dugu, tutu hori sedimentuz beteta ateratzen da, eta sedimentu horrek erakusten digu, lurzoruaren azpian zer dagoen. Bai, sedimentu zutabe hori ezkerrean ikusi dezakezu, ez dakit behatu dezakezuen, hemen. Eta ikusi dezakezu, kasu honetan, ia 3 metroko sedimentu erregistro bat berreskuratu genuen, eta ikusten da nahiko argi, ez da, kolorea eta testura aldatzen doa zela. Beraz, hor segurazki badaudele, faktore desberdinak elkarrera egiten, hor, badago historia bat kontatzeko. Sedimentu hori analizatzen dugu, indikadore fisiko-kimiko desberdinen bidez, ez naiz horien xietasun gai egiten sartuko, baina sedimentuen konposizio fisikoa, kimikoa, propietate desberdinak nola eraldatzen diren ikusita, batzutan berreraiki dezakegu nolako faktorek, bai giza faktorek eta bai natura faktorek eragin duten sedimentu horren gainean. Kasu honetan nahiko nabarmena zen, bai? Ikusten duzue, sedimentuaren 1200 milimetrotik bera, 120 zentimetrotik bera, sedimentua txuriz markatuta daukagu, ez da kasualitate, hori izango litzateke zigako sustratu naturala. Bai, bertako arroka hori, sedimentu desberdinez osatua, nutrientetan aberatsa, baina hortik bera gizakiaren eraginik ez dugu ikusten. Gero, gainean, 1200 milimetroren sakoneran gutxi gora bera, ez dakit ikusten duzuen, badago maila bat beltzez markatuta, ez dakit ikusten den. Maila horrek, ikusten duzu, zutabe bakoitzak erakusten ditu elementu kimiko desberdinen kontzentrazioak, eta maila horrek erakusten diguna da materia organiko kopuru handiagoa dagoela. Maila horretan, jatorrizko sustratuan baino. Materia kopuru hori dago kopuru handiagoan, materia organiko hori, barkatu, ziurazki bertan landaretza egon delako. Bai, ziurazki beltzez markatutako geruza fin hori izan zen zigako terrazak eraiki baino lehen inguru honetan zegoen lurzoruaren gainazala. Bai, lurzoruaren gainazal hori karbono 14aren bidez datatu genuen, bertan zegoen ikatz pusketa bat, eta gure sorpresa izan zen, lurzoru hori agerian egon zela erromatar garaian, lehenengo eta bigarren mendeen artean. Bai, ez da kasualitatea, ze badakigu gainera mende horiek izan zirela, egonkortasun klimatiko handiko garai bat, hezetasun handiko garai bat, eta beste toki batzutan ere ikusi da, klima egoera horri esker, kasu askotan, basoak eta landaretza eta garatu zirela nahiko maila nabarmenean. Baina kasu honetan ez dugu oraindik giza jardueraren arrastorik ikusten. Giza jardueraren arrastoak horren gainetik daude. Bai, zer gertatu zen? Momentu batean lurzoru hori erre egin zuten. Eta hori ikusten dugu sedimentu hau erreta dagoelako. Ez dakit oso ondo ikusten den, baina urdinez markatutako geruza horretan, beheko aldean, sedimentuari begiratzen manu duzu, kolore argiskagoa dauka. Gainera, susceptibilidade magnetiko indikadore fisiko bat baliagarri izan zen ikusteko sedimentu horiek beroak eraginda daudela, beroak eraldatuta daudela, eta ondorioz, segurazki, lurzoru hori erre, suaren menpe egon zen. Ziurazki jatorrian bertan egon zen baso hori, norbaitek suaren bidez garbitu egin zuelako.
Bai, eta horrek eramaten gaitu pixka bat ziga herriaren izenera. Ziga, filologoek esaten dute ziaga izango litzatekela. Zia da aritzez osatutako baso bat, aga sufijo lokatiboa, ezta? Ziak dauden tokian, aritzezko basoak dauden tokia. Hori, bat dator toki honetan berez giza eraginik gabe egongo litzateken landaretzarekin, baina ikusten dugu zi hori edo aritzezko baso hori momentu baten erre egin zutela. Eta erre bakarrik ez, erre ondoren betelan bat gehitu zitzaion. Urdinez markatuta dagoen sedimentu pakete handi hori, iaia metro beteko lodiera daukana, gizakiak egindako betelan bat da. Bai, ziur aski, euste horma bat, kontentzio horma bat eraiki ondoren, terraza eraikitzeko betelan bat. Betelan horren oinarria ere datatu genuen karbona malabaren bidez, eta gure sorpresa handia izan zen, 6. mendean eraikitako terraza baten aurrean gaudela. Hau da, 6. mendean errezen baso hori, 6. mendean gehitu ziren sedimentu horiek, 6. mendean eraikitzen edo hasi zen eraikitzen terraza paisaia hau. Bai? Hau, harrigarria da, horrelakorik Euskal Herrian gutxi identifikatu izan direlako, baina ez da harrigarria, zein zuzen ere badakigu 6. mendetik aurrera Europa mendebalde osoan hasi zela finkatzen gaur egun arte iraunduen herrien sarea. Bai, gaur egun arte iraunduten herriak neurri handi batean, beraien bizilekuak, beraien lurraldeak, beraien inguruko paisaiak goi erdi aroan garatzen hasi ziren, kasu askotan antzinako agoak ziren okupazioan gaina, baina momentu honetan hasi ziren gaur egun daukaten forma hartzen neurri handi batean. Beraz, paisaia honen eraikuntzarekin ikusten ari garena, ez da bakarrik terrazen eraikuntza, da herriaren sorrera bera ere, ez da? Hau da, zigan ezin dugu induztu, gaur egun bertan gainean bizi direlako, hor induzketa bat egitea ezinezko litzateke eta gainera ez genuke zer aurkituko etengabe eraldatutako inguru urbano bat delako, baina inguruko landa horiek, inguruko nekazaritza espazio horiek aztertuta ikus dezakegu nola goi erdi aroan hasi zen gizakia lehendabiziko aldiz eremu honetan natura ingurumena eraldatzen, nekazaritza paisaia egonkor bat sortzeko eta nekazaritza paisaia hori mantentzeko. Hain zuzen ere, analisiek erakusten digutena da, ordutik aurrera inguru hau guztiz etengabe landuta egon dela. Eta gainera mantendu bat jaso duela. Betelanak berritzen joan dira, higadurak gastatu dituen neurrian, eta gainera ongarriak gehitu zaizkio, momenturen batean karea gehitzen ere hasi zaizkio, eta gaur egun arte etengabe landuta egon den lurzoru bat izan da. Horregatik ikusten dugu, besteak beste, ongarriei lotutako kontzentrazioa, beltzez, materia organikoa, urdinez karea, ongarrien adizioak, gero eta ugariagoak direla gainazalera hurbiltzen garen neurrian. Bai, Erdi Arotik gaur egun arte, okupatuta egon den herri bada, Erdi Arotik gaur egun arte, egonkor mantendu den landa nekazaritza paisaia bat daukagu. Beraz, adierazgarria, ezta? Baina noski, zerealarekin bakarrik ez da bizi gizakia, eta zereal gintzaz gain, badaude beste espazio produktibo batzuk ere baztanen. Horietako bat, importantea, sagardiak dira. Hegoaldera joango baginan, Nafarroako herriberara, ziur aski mahastiak topatuko genituzke, kasu honetan baztanen sagarrak izan du garrantzia nahiko handia. Sagardoaren kultura 20. mendera arte nahiko galduta egon zen, orain pixka bat berreskuratzen hasi dira, baina Erdi Aroko aro modernoko ordenantzetara joaten balin bagara, ikusiko dugu baztango herritarrek sagarra landu izan dutela eta gainera sagarraren lanketak izan duela garrantzia ekonomiko handia. Zergatik, sagardoa egiteko erabiltzen zelako, eta sagardoa bazelako bai merkatu urbanoak, bai merkataritza bideak, baita ere itsasoko espedizioak hornitzeko produktu bat. Beraz, merkataritzara bideratutako nekazaritza bat izan da, ezta? Sagardoaren arrastoak, sagardogintzaren edo sagargintzaren arrastoak ez dira hain ugariak, esaten genuen bezala, memoria hori pixka bat galdu egin zelako 20. mendean. Baina, toponimiak ematen dizkigu pista batzuk. Adibidez, eskuinean ikustu dezakezue Arizkun herria, bertan ere baditugu zenbait etxe Erdi Arotik aipatuta agertzen direnak, eta etxe horien inguruan aurkitzen ditugu zenbait toponimo sagarraren presentzia iradokitzen dutenak. Ikusten dugu sagardizar, ikusten dugu burdintxe, sagar barietate bat dena, ikusten dugu sakorri, sagar gorri, ziur aski. Gaur egun sagardik ez da lantzen espazio horietan, baina ziur aski toponimo hauek Erdi Arotik edo aro modernoaren hasiratik aipatuta daudenez, toponimo hauek sortu zirenean eremu horietan sagardogintza lantzen zen, ezta? Eta nekazaritzaren motan bakarrik ez, herrigunean etxeetan ere badaude sagardogintza horren arrastoak.
Gorriz azaltzen dira markatuta zenbait etxe, eta etxe horien inguruan ikusiko duzu berdez markatuta daudela beste etxe txikiago batzuk. Ikusten da? Bueno, etxe horiei Arizkunen dolaretxeak deitzen zaie. Eta dolaretxeak deitzen zaie, gaur egun gehienek ez, baina garai batean denek izan zutelako dolare bat. Bai, etxe horiek ez ziren etxe independenteak ziren, gorriz markatuta dauden etxe handiagoen atzeko dependentzia bat. Dolarea hartzen zuen, bertan sagardo egiten zen, eta bueno, horrek erakusten digu, sagardo gintza ere, zela gauza nahiko industriala, ez da? Eraikin osoak zeuden horri eskainita. Etxe horietako batean gainera, Gamio Xarrea etxean, ez dakit ikusten duzuen, irudiaren erdialdean azaltzen da. Gamio Xarrea etxe horretan, etxearen atzean dagoen dolaretxean oraindik ere dolarea kontserbatzen dute. 17. mendeko egurrezko dolare bat, eta duela gutxi hasi dira baita ere, dolare hori martxan jartzen eta berriro sagardoa egiten. Beraz ikusten dugu ondare hori, neurri handi batean, memoria galtzen joaten dela, baina beste kasu batzutan bizirik ere mantentzen dela edo berpiztu daitekela. Eta sagardoarekin batera, aipatu behar dugu beste produktu bat, beste labore bat, Baztango paisaien historian oso garrantzitsua izan dena, eta da artoa. Baztango edozein baserritarrei galetzen baldin badiogu, nik uste, ziur aski aipatuko du 20. mendearen erdialdera arte Baztango nekazaritza paisaiaren ezaugarri nagusi bezala artolandak, artasoroak izan zirela. Artoaren nekazaritza oso importante izan zen. Eta neko harrigarria da, ze artoa ez da jatorriz Europako espezie bat, Amerikatik ekarritako labore bat da, duela nahiko denbora gutxi, 16. mendearen bukaeran, 17. mendearen hasieran zabaldu zen batez ere Euskal Herriko isurialde Atlantikoan, Baztanen ere bai, 1640ko hamarkadan dira lehendabiziko lekukotzak, beraz, lareun urte, baino gutxiago, baina berehala lortu zuen izugarrizko arrakasta. Eta arrakasta hori islatu zen paisaiaren eraldaketa importante batean. Lehenik eta behin, zigan ikusi ditugunak bezalako landak askoz ere modu intentsiboagoan lantzen hasi ziren. Ordura arte, bertan, garia ere egiten baldin bazen, eta gariaren ondoren zereal txikiren bat, eta zereal txiki horren ondoren lurgorri utziko baldin bazen, lurraren emankortasuna berreskuratzeko, artoak ematen zuen aukera ziklo hori eraldatzeko. Artoa, udako landare bada, garia neguko landare bada, eta horrek esan nahi du biak lursail berean, lurzoru berean txandakatu daitezkela. Artoaren sarreraren ondoren, Baztango paisaian, eta Euskal Herriko beste toki askotan bezala, artoa eta garia etengabe txandakatzen hasi ziren. Artoa, garia, eta gero arbia edo beste labore txikiren bat. Berriro artoa, garia, arbia edo beste labore txikiren bat. Zikloak askoz ere intensiboagoak bihurtu ziren, lurgorririk etzen, eta horrek eman zuen aukera nekazaritza etekinak asko handitzeko. 17-18. mendetan badakigu nekazaritzaren gorakada handi bat izan zela Baztanen eta Euskal Herriko alde Atlantiko guztian. Horren atzean dago, ziur aski, herri hauetan ikusi dugun etxe kopuruaren hazkundea. Nekazaritzak etekin handiagoak ematen baldin baditu, populazio gehiago mantendu dezake, populazio horrek etxeak behar ditu, eta horregatik etxe gehiago ditugu herrietan. Eta hori bakarrik ez, etxeak berritzeko aukera ere ematen du. Horregatik, 17-18. mendeetan, Baztango etxe asko eta asko, Erdi Arotik dakizkigunak bazeudela, izenak idatzita daudelako, momentu honetan, 17-18. mendeetan, artoa sartu ondoren berritu egin ziren. Bide, tipologia arkitektoniko berri hauek aplikatuta. Beraz, artoak izan zuen arrakasta eta izan zuen inpakto handia. Arazo bat bakarrik zegoen. Eta da, artoa, garia eta arbia etengabe lantzen baldin baditugu lurzoru batean inolako deskansorik utzi gabe lur horrek agortzeko arriskua duela. Lur horren emankortasuna murrizten hasiko dela. Horri aurre egiteko, Baztandarrek eta Euskal Herriko beste toki askotan bezala metodo eraginkor bat aurkitu zuten, guk Zidako terrazetan islatuta ikusten duguna. Eta da, materia organikoa gehitzea lurzoruari. Nekazaritza intensibo horrek kentzen zion materia organiko gehiagoren bidez ordezkatzea. Hau da, ximaurra, gorotza, ongarria botatzea, ezta? Baina horrek ere bazeukan arazo bat, arrisku bat, eta da, materia organikoa oso azidoa dela, eta lurzoruak azidifikatzeko arriskua zeukala. Beraz, ongarria botatzerekin bakarrik etzen aski behartzen, beste mota bateko
emendakinak gehitzea ere, materia organikoak ongarriak eragindako azidotasun hori orekatzeko. Zein izan zen konponbidea? Zutabe urdinean, eskuineko zutabe urdinean ikusten duguna. Karea edo gixua, bai? Lurzoruetan ikusten dugu, zigako lurzoruetan nabarmen, kare kontzentrazioa aro modernoko lurzoruan oso nabarmena da, baina paisaian utzi ditu beste arrasto monumentalago batzuk ere bai. Adibidez, ezkerrean ikusten duzuen eraikin hori, Irurita herrian kokatuta dagoena, eta irudian ez da asko apreziatzen, baina nik esaten dizuet benetan eraikin handia dela, bai? Kixu labe bat da, karea erretzeko labe bat. Baztanen horrelako hamarnaka ikus daitezke, eta Gipuzkoako edozein herritan paseatzen baduzue ere, baserrien artean txandakatuta horrelako labe asko ikusiko dituzue. Horrelako labeak 18. mendean hasi ziren eraikitzen, Euskal Herrian, Frantziatik inportatutako teknologia bada, eta karea erretzen zen, bertako kareharria erretzen zen karea egiteko, kare hori zabaldu ahal izateko lurzoruetan. Beraz ikusten dugu, artoaren sarrerak eragiten duela alde batetik, lurzoruak modu intensiboago batean lantzea. Beste aldetik, nekazaritza produktuak aldatzea. Beste alde batetik, eraikin berriak agertzea. Beraz, aldaketa txiki batek, paisaian aldaketa gehiago eragiten ditu, ezta? Aldaketa batek, hainbat aldaketa ekartzen ditu. Beste aldaketa bat adibidez izan zen erroten ugaritzea. Errotak badakigu, erdi aroaz geroztik bazeudela baztanen, Amaiurren adibidez, erregearen errota bat bazegoen, 13. mendetik gutxienez aipatuta. Baina, errota horiek 13. mendean garia egotzen zuten, ogia egiteko erabiltzen zena, oso importantea zena, elikaduraren oinarria zelako, baina artoaren sarrerarekin beharrezkoa izango da erroten eotze jarduera hori ugaritzea. Beraz, errotak gehiago aurkituko ditugu, ezta? Adibidez, ezkerrean ikus dezakegu Zozaiako errota, eta bertan oso polita da, 17. mendean eraikitako errota bada, eta bertako atalburuan ikus daiteke nola Zozaiako herritarrek auzolanen eraikizuten errota bat izan zen. Beraz, ikusten dugu, behar hori, behar ekonomiko hori, artoaren sarrerari lotutako behar ekonomiko hori ere, paisaian islatzen dela, uraren kudeaketan, energia hidraulikoaren aprobetxamenduan, eta errota berrien eraikuntzan ere, ezta? Adibidez, eskuinean, Amaiurreko errotaren esklusa ikus dezakegu. Errekak ere eraldatzen dira, erreken ibilbidea aldatzen da, nekazaritzaren beharretara egokitzeko. Beste aldaketa bat paisaian. Urruntzen baldin bagara pixka bat herrietatik eta nekazaritzagunetatik iritsiko gara basoetara. Eta ziurazki, gu denok basoetan paseatzen dugunean, Euskal Herrian baso desente baditugu, eta askotan naturan paseatzen dugula iruditzen zaigu, baina, basoiek begiratzen jartzen baldin bagara ez dira naturalak izaten, ezta? Lehenik eta behin, baso horietan, betidanik jarduera desberdinak egin izan ditulako gizakiak, moldatu izan dituelako baso horiek bere beharren arabera, eta horrek bere arrastoak utzi dituelako, baita ere, basoetako paisaian. Adibidez, baztanen, bere kokapenagatik, berez, gizakiaren eraginik gabe, baso misto atlantiarrak izango lirateke nagusi. 600 metroko, 700 metroko altituderaino, ariziak eta gaztainondoak, 700 metrotik gora, pagadiak. Gaur egun, baztango lurrezaldurak hartzen baldin baditugu, ikusiko dugu, 700 metrotik gora, pagadiak nagusi direla, gorriz markatuta saltzen dira mapa honetan, eta gainera toponimian ere utzi dituzte zenbait arrasto, ez da ikusi dezakegu, Bagaundieta, Bagolegi, Pagadizar, Pagoi lotutako toponimia daukagu, baina pagadi horiek, badituzte ezaugarri berezi batzuk. Adibidez, ez dut argazkiriek ekarri, baina aurki ditzakegu pago tantaiak, pago lepatuak. Ikatza egiteko, egurra, eraikuntzarako egurra lortzeko, beste erabilera batzutarako egurra lortzeko, egoki moztutako pagoak aurkitu ditzakegu. Ezkerrean aritz bat daukagu, baina aritz honek ere horrelako manejo bat dauka. Aritzaren adarrak mozten dira estrategikoki, aritzan gorantz hazi ordez, altuera jakin batera iritsitakoan, adar txiki berriak sortzeko urtero, eta adar txiki berri horiek aprobetxatzen dira adibidez ikatza egiteko. Eta ikatza importantea da, beste gauza batzuen artean, karobiak pizteko. Beraz, ikusten dugu basoetan ere, zuhaitzak badaudela, baina zuhaitz horiek erabiltzen direla helburu jakin batzuekin. Eta gainera, baztango pagadi hauetara joaten baldin bagara ikusiko dugu pagoak bakarrik daudela. Eta pagoekin batera hazten diren beste espezie batzuk, direla aritzak, direla lizarrak, direla sastrakak, belartxak. Horiek desagerrarazi egin dira. Zergatik, monolaborantza bat bilatu delako. Pagoak bakarrik lantzea espazio horietan. Beraz, berriro ere, vegetazioak landaretzak erakusten digu, gizakiaren eskua, mendeetan,
bere beharren arabera egokitzeko baso paisaia hori. Zer esanik ez, Pagadietatik jetxi eta Ariztietara bideratzen baldin bagara, ezta? Ariztiak mapan berdez markatuta agertzen dira, ikusten duzue Pagadiak baino askoz ere urriagoak direla. Zergatik? Ikusi dugu. Arizti horietako asko gaur egun herriek okupatzen dituztelako. Beraz, Erdi Arotik espazio honetan garatu diren herriek eta herri horien inguruan egon diren nekazaritza eremuek arizti horiek ordezkatu dituztelako kasu askotan, ezta? Beraz, ariztiak toki batzuetan aurkitzen ditugu, eta aurkitzen ditugu baita ere aritz lepatuak, aritzak behar batzuen arabera landuta, baina aritz horiek asko zurriagoak dira naturalki izango liratekena baino. Beraz, hemen monolaborantzaren ordez, espezie baten desagerpena ikus dezakegu iaia, ezta? Beste adibide interesgarri bat da basoak garbitzen direnean. Begira, berdez markatuta azaltzen dira gaur egun baztanen iratze tokiak diren espazioak. Bai, irudian ikusi dezakegu iratze estensio bat, gizon bat gainera iratzea mozten eta metak egiten. Bueno, iratzea bada belar mota bat, landare mota bat, normalean basoaren garapenean gizakiaren eraginik gabe estadio bat izango litzatekena. Bai, garoa espezie kolonizatzaile bada, erreketa bat egon denean, sute bat egon denean, edo espazio bat landaretzarik gabe dagoenean, edo zein arrazoirengatik, garoa iratzea da lehen da bizi hazten den espezietako bat. Baina, egoera natural batean, garoa iratzea hazi ondoren, tarteka zuaiskak hazten dira, eta ondoren zuaitzak, eta pixkanaka baso bat garatzen da. Aldiz, modu egonkorrean iratzeak aurkitzen baditugu, horrek pista bat ematen digu, hor gizakiaren esku hartze bat dagoela, ezta? Eta gainera, fijatu zaitezte baditugula toponimoak. Iratzelepo, iratzabal, iratzelai, iratzeak modu egonkorrean dauden tokiak dira horiek, iratzeak daudelako izendatu dituzte, eta ziuraski iratzeak ustiatu egiten ari direlako espazio horietan, ezta? Badakigu metak egin izan direla, iratze metak egin izan direla mendian, irailean urrian iratzean moztu eta iratze hori lehortzen uzteko, toki batzutan oraindik egiten da, eta iratze hori gainera erabiltzen zen jarduera oso importante baterako, eta da, hain zuzen ere, lehen aipatu dugun ongarri hori fabrikatzeko. Iratzea ikuluetan sartzen zen, animalientzako ogea egiteko, animalien azpigarri bezala, animalien gorotzak garoarekin, iratzearekin hasten zirenean, hori zen simaurra, gero nekazaritza eremuetan zabaltzen zena ongarri bezala emankortasuna mantentzeko. Beraz, ikusten dugu, badagoela transmisio bat. Basoetatik, iratze toki horietatik, mendi toki horietatikan, materia organikoa ateratzen da, etxeetan gorotzarekin hastu, eta nekazaritza espazioetan zabaltzeko, nekazaritza espazio horietan produkzio erritmoa mantendu ahal izateko. Beraz, fijatu zaitezte ze eraldaketa den, ekosistema naturaletik gizakiarek kudeatutako ekosistema paisaian berri honetara. Eta azkeneko adibidea, oihanetan edo basoetan, gaztainena. Gaztainen kultura oso bat daukagun ikuste Euskal Herrian, Gabonetan kantatzen dugu, danbolinarekin ateratzen gara, herrietan Donostian ere bai gaztainak erretzen dituzten eta saltzen dituzten merkatari ibiltariak aurkitzen ditugu, eta gaztaina izan da, mendez mende, Euskal Herriko landa populazioentzat eta bereziki talde apalenentzat, talde pobrenentzat, elikagai oso importante bat. Zergatik, lehenik eta behin, irina egiteko erabili daitekelako. Eta bigarrenik, basoetan hazten direlako gaztainak. Eta basoak baztanen komunalak izan dira. Hau da, herritar guztiek izan dute eskubidea, herritar izategatik, komunal horietan, Erdi Arotik behintzat, baliabideak ustiatzeko. Bai? Gaztainondo horiek herritarrek ustiatu bali mazitzaketen komunaletan eta horiekin irina egin, uzta txarrak zeuden urteetan edo lur gutxi zituzten nekazarientzat, elikadura iturri importante bat izan ziteken. Eta horrek ere utzi ditu bere arrastoak paisaian. Aurkitu ditzakegu gaztainondoari lotutako toponimoak, aurkitu ditzakegu gaztainondo masak, hau da, gaztainondoak bakarrik dauden basoak, hori egoera natural baten ez litzateke egongo, beraz landatutako gaztainondoak ditugu, eta gaztainondo horien inguruan batzutan aurkitu ditzakegu, irudian aurkitu ikustezakeguna bezalako egiturak, bai? Espilak deitzen diete baztanen, eta erabiltzen ziren garai batean, gaztainak barruan bildu, neguan iratzez estali, eta ia hozkailu natural bat bezala, bertan konserbatzeko gaztainak udazkenean erortzen zirenetik, neguan pixkanaka konsumitu ahal izateko. Gaztainondoaren inguruko araudiak Erdi Arotik baztanen oso ugariak dira, eta ikusten dugu, bazeukatela garrantzia ekonomiko bat gaztainondoek, eta paisaian ere utzi dituztela beraien arrastoak.
Bueno, eta iristen gara laugarren paisaia unitatera, herrigunetatik urrutien dagoenera, hain zuzen ere larreetara, bai? Abeltzaintzaren gunetara. Pasa gara bizitokietatik nekazaritzaren gunetara, nekazaritza gunetatik basogintzaren gunetara, iritsi gara abeltzaintzaren gunetara. Larreak baztanen gaur egun batez ere goi-mendietan aurkitzen ditugu, bai? Herrien ingurutan batzuk bai, belardiak berezikin, baina batez ere goi-mendietan aurkitzen ditugu. Eta iturri dokumentaletara joten balin bagara, Erdi Aroaz geroztik, ikus dezakegu larre horiek komunalak izan direla, basoak bezala, eta larre horietan mota desberdinetako jarduerak egin izan direla. Direla behiak, direla zerriak, direla ardiak, mota desberdinetako ganaduak haziendak ibili izan dira bertan, eta jarduera horien bidez sortu dira espazio bereizgarri batzuk identifikatu ditzakegunak miaketa arkeologikoen bidez. Espazio mota horietako bat saroiak dira. Saroiak, Gipuzkoan sarobeak, Bizkaian kortak, ez dakit noiz baita entzun duzen hitzau, Euskal Herri osoan eta Pirineo guztietan zabaldutako espazio mota bat da, eta normalean horrela deitzen zaie herri lurretan komunaletan kokatutako, baina erabilera pribatuko partzela jakin batzuei. Bai, batzutan forma biribila izaten dute, beste batzutan ez. Beraien berezitasun nagusia izaten da, saroien barruan bordak egoten direla, eta bordetan, saroi horietan, gordetzen dela mendietan, komunaletan, bazkatzen ari den hazienda, gauetan zehar. Beraz, saroi horiek erakusten digute non zeuden kokatuta bazkalekuak momentu desberdinetan. Adibidez, irudien ikusi dezakezuen zerrenda, bada 16. mendeko dokumentu baten azaltzen den toponimo zerrenda bat. Bertan esaten da, Ursuako jaunak, lehen ikusi dugun palazio horretako jaunak, bazitula 16 saroi, baztango mendietan, komunaletan bere haziendak bazkatu ondoren, hazienda horiek mendian gorde alizateko etxera berriro eraman beharri gabe. Toponimo horiek, ikusten duzu, Iztau, Zildarbegi, Erroiarte, Erroiarria, eta bar, batzuk identifikatu daitezke gaur egun paisaian, eta kokatzen balin baditugu ikusiko duzu guztiek daukatela kokapeneko homogenoa, guztiak daude izpiegiko lepoaren inguruan. Fijatzen balin bazarete Ursuatik nahiko erraz iristeko moduko espazioak dira, ezta? Hoietako batean, erabaki genuen, hain zuzen ere Nekaitzako saroian, zundaketa bat egitea, ea ikus genezaken, ze motatako ondarea egon daiteken paisaia berezi horretan. Miaketa bat egin genuen, ikusi genuen horma zarrak badaudela, bordak zarrak badaudela, borda berriekin batera, ikusi genuen baita ere lur estaldurak diferenteak direla, bai, adibidez, saroi horiek hormaz mugatuta egoten dira, horma horiek mapan markatuta daude, zakit ikusten dituzuen, horrela karratu forma batekin. Barruan, belarrak ezaugarri batzuk ditu, ziur aski aberea bertan egon izanaren ondorioz, materia organikoz aberatsagoa delako eta belarra hobeto hazten delako, kanpoan belarra pobreagoa da, ikusten dugu hor badaudela inpakto batzuk, eta, erabaki genuen zundaketa bat egitea. Zundaketa hori ikusten duzen puntuan egin genuen, 3 metroko sedimentua berreskuratu genuen, eta ikusi genuen, hor badagoela ziur aski jatorrizko lurzorua eraldatuta, materia organikoaren adizioagatik, eta jarduera estensibo horrek, abeltzaintza jarduera horrek, gutxienez 16. mendetik ona, baina ziur aski lehenagotik utzi duen arrastuen ondorioz. Ezin dut askoz gehiago esan, ze oraindik analizatu gabe daukagu zundaketa hau, baina aipatu nahi nuen. Eta esan dut, ziur aski 16. mendea baino lehenagotik egon den giza presentzia baten erakusle dela, zein zuzen ere eremu honetan baditugu baita ere hainbat arrespil, hainbat cromlech, hainbat megalito. Hau da, protohistoria garaitik ziur aski gizakia bertan ibili izan da, eta ibili bakarrik ez, ziur aski baliabideak kudeatu egin ditu. Beraz, giza ingurumen harreman hori goi mendietan ere aurki dezakegu, adibidez, kasu honetan. Denbora zer modu duaz? Ondo. Saroi horiek eta borda horiek ez daude beti horrela. Ez dira kasu guztietan konserbatzen 16. mendean zeukaten funtzio horrekin berberarekin. Ursuako jaunaren saroi zerrenda honetan, badaukagu beste bat, bigarrena Ilarrebegi ez dakit ikusten duzuen, toponimoa bastandarrentzat oso ezaguna da, ze gaur egun ez da saroi bat, ez da saroi baten antzeko ezer. Auzo bat da, Ilarrebegin baserriak aurkitzen ditugu, bai? Baina, figatzen bazarete, baserri eredu pixka bat diferentea da. Ez ditugu aurkitzen arizkunen edo zigan ikusi ditugun bezala etxe multzoak eta etxe multzoien inguruan nekazaritza espazioak. Hemen ikusten dugu patori diferente badagola. Etxeak sakabanatuta daude. Eta etxe bakoitzak badauka bere nekazaritza espazio txikia bere inguruan, eta etxe guztiak lotuta daude bide baten bidez. Beraz, herri baten ordez daukagu eredu disperso bat, eredu sakabanatu bat hemen, ezta? Hau da, segurazki,
beraien historia, paisaia honen historia, ez delako Zigako edo Arizkungo herrien historiaren berdina, baizik eta beste prozesu batzuen emaitza delako. Bai? Kasu honetan badakigu Inarbegi saroi bat zela, saroi multzo bat zela 16. mendean, beraz bertan egongo ziren bordak eta saroiak, hormak, hemen ikusi dugun antzeko paisaia bat, baina 19. mendean aldatu egin zen fenomeno hori, aldatu egin zen egoera hori. Zergatik? Bueno, lehenik eta behin, aurreko mendeetan ikusi dugun bezala, nekazaritza eta biztanleria handitzen aritu zirelako. Beraz, giza presioa gero eta handiagoa izan zen paisaia honen, lurralde honen gainean. Eta horrez gain, gainera 19. mendean aldaketa politiko importanteak etorri ziren. Bai, konbentzio gerra iritsi zen, Frantziar iraultzaren ondoren, eta 19. mendea izan zen herri lurren kontrako presioaren mendea. Herri lurren privatizazioaren aldeko mugimendu potente bat etorri zen. Bai, ideologia liberalaren arabera, jabetza pribatua da aberastasuna sortzen duena, eta beraz, kudeaketa komunal horiek etekin handirik ekartzen ez dutenak, nahiko estensiboak direnak, ez daukatenak jabetza aprobetxamendu argirik, irrazionaltzat jotzen ziren. Bai, Gipuzkoan adibidez, badakigu, herri lur gehienak, komunal gehienak privatizatu egin zirela, 19. mendearen hasieran. Baztanen ere ikusten dugu, prozesu horrek izan zuela ibilbide bat. Besteak beste, Baztango 1817ko ordenantzek lehendabiziko aldiz, baimena ematen zioten herri lurretan, komunaletan, bordak zituzten pertsonei, borda horien inguruan nekazaritza egonkorrak egiteko, eta esiak sortzeko. Eta borda horien inguruan nekazaritza egonkorra egin balin badezakezu, hurrengo pausoa oso sinplea da, borda hori baserri bihurtzea, eta ja bertan bizitzen jartzea. Beraz, 19. mendearen hasieran, eman zen mugimendu bat, herrietatik, komunaletara bizitzera joatekoa, herrietan baztertuta gelditzen ziren biztanleria estedente horientzat, ezta? Goian grafiko horretan ikustezakezu adibidez Iruritako kasua. Berdez azaltzen dira Erdi Arotik 19. mendera arte etxeen kopurua, nola joan zen aldatzen, ikustezakegu Erdi Aroan etxeak 10 etxe inguru zeudela Iruritan, 15-16. mendeetan azkunda nahiko handia izan zela, 17. mendean handitzen jarrai duzu, baina 18. mendetik aurrera ikusten dugu tope batera iristen dela. Ziur aski, Iruritan ustiatu zitezken lurrak ja muga batera iritsi zirelako, ja ez zegoen lur gehiagorik etxe berriak sortzen jarraitzeko. Eta momentu horretatik aurrera ikusten duguna, 19. mendearen lehenengo erdian batez ere, da horiz azaltzen diren zutabe horiek goraka hasten direla. Horiz azaltzen diren zutabe horiek dira baserri bihurtutako bordak. Ordura arte, abeltzaintzarako erabiltzen ziren, komunaletan zeuden borda horiek, baserri bihurtzen joan ziren, eta Inarbegin ikusi dugun adibide horretako, edo eredu horretako, auzo sakabanatu berriak sortzen hasi ziren. Beraz, askotan pentsatzen dugu, ez? Euskal Herrian mendipuntan urrutien baztertuen dagoen baserria da zaharrena. Ziur aski alderantziz da. Ziur aski horiek dira berrienak. Zergatik, lur zailenak dituztelako ere bai. Urrutien daude, normalean mendi malkartsu eta erliebe ez oso egokitan, beraz, badira askotan kolonizatu, azkenik kolonizatu ziren eremuak. Kasu honetan nahiko argi ikusten dugu. Saroiak bakarrik ez, badaude beste espazio mota batzuk ere mendietan. Larreen kasuan, adibidez oso importantak izan dira Baztanen errege mendiak. Kasu honetan ez dira komunalak, ez dira komunitatearen lurrak, baizik eta dira erregearen lurrak. Erregea da jabea, eta erregeak arautzen du, ze ustiapen, ze aprobetxamendu egin daiteken bertan. Normalean, Nafarroako errege lurrak Erdi Arotik ona aprobetxamendu librekoak izan dira, ez komunitate batentzat, Baztango komunalen kasuan bezala, baizik eta Nafarroako herritar guztientzat. Eta Baztanen bazeuden bi erregemendi importante. Bata, Aldude, gaur egun Baztan eta Baigorri bailaren artean dagoena, eta gainera, Aldudek badauka historia nahiko korapilatsu bat, ze, interes kontrajarri ugari egon izan dira historian zehar, garatzeko denborarik ez daukagunak, baina oso interesgarria da Alduderen inguruan egon diren gatazkak erregeren eta inguruko komunitaten artean, Baztan, Baigorri, Erro, komunitate guzti horiek saiatu dira Aldude bere ganatzen, eta horrek eman ditu hainbat gatazka. Eta bestea da erregerena edo erdiz mendia. Gaur egun Baztan eta Esteribar ibarren artean dagoena, irudian ikusten duzue, larre estensibo zabal batzuk dira, eta larre horietan badakigu Erdi Aroaz geroztik aprobetxamendu nahiko intensibo bat egon dela, badaude baita ere saroiak toki horietan, eta Alduden gertatzen zen bezala, kasu honetan ere Baztandarren eta Esteribarko herritarren artean alde batetik eta erregeren artean, beste aldetik egonda, eta nobleen artean baita ere, egonda, gatazka historia luze xamar bat. Beraz, ikusten dugu, larre hauek, mendi inguru hauek giza presentzia zutela, eta gainera giza presentzia horrek utzi ditula bere arrastoak
bere arrasto materialak, bere arrasto arkeologikoak paisaian. Eta honek guztiak nora eramaten gaitu? Pixkat, labur biltzeko, eramaten gaitu berriro hasieran aipatzen genuen paisaiaren izaera berezi horretara. Paisaia ez da elementu natural bat. Nik uste dut, egin dugun repasunetan argi gelditu dela, paisaia dela gizarte jakin batek, ingurumen jakin batekin elkarlanean edo elkarrera ginez sortu duen elementu kultural bat. Paisaia naturalik ez daukagu Euskal Herrian, ziur aski, inon. Edo zein tokitan, giza jardueraren aztarnak ikusten ditugu, giza jarduerak aztarna horiek, aztarna horiek, kasu batzutan oso humilak, oso egunerokoak, oso txikiak izan daitezke, baina aztertzen hasten garenean ikusten dugu haien atzean badagoela harreman sozial eta harreman ekonomiko eta balio kultural eta ezagutza kultural eta ezagutza ekologiko nahiko sakon bat. Eta neurri horretan, nik uste aldarrikatu behar dela, gaur egun heredatu ditugun edo oinordekotzan jaso ditugun paisaia horiek, paisaia kultural horiek, ondarea direla, gure ondarearen parte direla, ez dakit, monumenturik sofistikatuenaren pare, ezta? Eta alde horretatik, bukatzeko, nik uste hau Matxinek eta biok beti oso argi izan dugula, balioan jarri behar dugu ere bai, paisaia hori bere oinordekotzan jaso bakarrik ez, baizik eta paisaia hori zaintzen eta mantentzen eta hurrengo belaunaldiei transmititzen lan egiten duten gure lehen sektoreko ekoizleen lana eta papera, pixka transmisore bezala ondare hori mantendu dadin, ezta? Oso laburki, guretzat oso importantea da, baztango paisaia hori bizirik dagoena, bizirik jarraitu dezala gustatuko litzaiguke, daukan balio, ondare balio hori, hain zuzen ere bizirik egotean datzalako. Ez da objektu fosil bat, bada ondare bizi bat jaso duguna eta transmititu beharko genukena, gizartearen eta ingurumenaren arteko harreman orekatu, harreman jasangarri baten isla delako, eta ezagutza eta balio kultural batzuei lotuta doalako. Eta gehiago luzatu gabe, nik uste dut eskerrak emateko momentua izan daitekela, eta norbaitek komentario galderaren bat balu, hori, mil esker zuen arretagatik, eta zuen menpe gaude. Ez dakit mikrofona utzi behar diguten, baduzu. Bai, zuten etxean. Norbaitek, galdera? Ni bakarrik esan, eskerrak eman, eta gero beste saiakera bat egin genuen, beraien artikulu zientifikoan, nazioarteko aldizkari zientifikoietan idazten dituztela, baina hemen daukagu liburu eder bat, argazki oso ederrak osatutakoa, eta izan da beste abentura bat gurea, no? Didurik gabe, atera liburua, eta gaur hemen daukazue sarreran baten nahi badu erosi, lagunduko gaitu, eta izango du 150 deskuentua gaur. Bertzerik ez. Esker mile. Hor, irurita eta eugien artean badago eskualde bat edo eremu handi bat, gazteleraz Quinto Real deitzen dena. Hori non kokatu dezu edo? Bai, aldude da. Bale. Bai, aldude gaur egun, aldude izena du Baxenafarroan dagoen herri batek. Bai, eta pixkat nahasgarria da, baina aldude erdiaroan zen, Baztan, Baigorri, Erro eta Horreagaren artean zegoen mendi eremu nahiko zabal bat. Gaur egun Quinto Real deitzen zaio, hain zuzen ere eremu horri errege mendia zelako, eta bertan bazkatzen ziren txerrien bosten bat zerga bezala ordendu hartitzaiolako erregeri, el Quinto Real, el Quinto del Rey. Bai. Gero egia da, eremu hori pixkanaka, ez dugu denborarik izan, baina pixkanaka, komunitateen arteko gatazke jontziren pixkanaka, eremu horri koskak jaten. Bai, adibidez, Baigorri arra jontziren pixkanaka, borden bidez, ikusi dugun bezala Baztanen, Quinto Real horri eremua jaten, eta juntziren 3 herri berri sortu ziren eremu horretan. Banka, Urepele eta Aldude. Beraz, Baxenafarroak dauzkan herri horiek dira, Quinto Realen edo Aldudeko mendietan, errege mendietan sortutako jatorriz bordauzoak gaur egun herriak. Bai, beraz,
pixkanaka murrizten joan da, baina jatorrian Aldude izena zuen. Bueno, beste inork ez badu galderarik, nire aldetik berriro mila esker Arantzadiri eta Santelmori gaur hitzaldi hau emateko aukera emategatik, Matxin ere bai bere aurkezpenagatik, eta zuei guztiei etortzeagatik.